noiz oin jadokela, ez? Bai, bueno, baina etxu horri buruz ingo berba, hoi beste moden kontako jo. Errazioa da, hemen mea daitea ez gehiago etorri. Barra daitea bat etorri. Koido. Ganutu txua, tingo xu, kalamu ekarri xu bat. Txankamuan? Ya se agarraba mi paseo y eso, desastre, belikena, Ai, izan bai, apoietiko zeo bakok. Noski, hauxe, hartu ikea. Ostia, eskarri asko. Bai. Iba, perejil honeaz flipauen mero, bi horra pegetzen ditxezok. Benetan? Iba, de puta madre kosinaitzeko. Pentsatu sekula Masterchefen hola, punta itxea. Ez, hoi netako itut ditxezuk. Iba, gauze hau. Bai, eta nun? Bas Culinary Centerren, uste xuat. Bai, hostia, igual. Punta, oe! Bai. Venga, anima. Listo. Markatu. Apa, Apa, bai, hau da, Bas Kulinariko txabalketa. Bas Culinary? Ez, hau Bas Urinary Center dok. Bueno, Ibarxok apuntau, Iñaki Zabarte. Venga, ba. Segi hortu. Vale, eskerrik asko. Euri. Ongi etorri, Bas Culinary Centerreko 48. txapelketa. Txarreka txapelketa. Bueno, danoak dituen legiak, arauak eta ospixaganak, orduan hartu zuen lekuak, jai zerbezak alde batea eta txixaitea. Bo, irabazi ingoinua, no?